Kaixo, Nor zara? Naroa Zabaleta. Aitor Bengoetxea. Izaro Telletxea Delgado. Ze lotura dakaztu sormenakin? Basi nintzen txikitan breakdantzari bezala pixkan lanean, eta gaur egun musika munduan ibiltzen. Naizenka pintatu iten dut, marraztu, tatuatu. Dantza munduan ibilina urte batzutan eta aizpakin kantatzen nuen. Elektrodomestiko bat izango bazina, ze elektrodomestiko izango zinateke? Garbigailua. Arropa garbigailua. Vitrozeramika bat. Eta trafikoko seinale bat izango bazina? Beti aurreaka. Kontuztoreinak. Zer alpaso. Eguneko momentu edo ordu bat? Iluna barra. Goizeko ordu batak. Iluna barra. Orgasmo taldia, zapore bat izango balit, ze zapore edukiko luke orgasmo? Kafein berrian zaporia aukiko luke. Limoi bat. Ezti zaporia. Eta usai bat izango balit? Menta usaia. Kristalan usaina, baldin bada. Belarra. Eta bukatzeko, hitz bakar batean, ze berdu sortzaile batek sortzaile izateko? Iniziatiba. Sortu edo eraldatu. Hau da, zerbait berria proposatu gizarte erdi itxi hontan. Goguak. Eskerrik asko. Nei iruditzen hau, daudela arrakasta ikusteko bi modu, ez? Bat da igual, esango nun, industriak markatzen duen arrakasta, ez? Hau da, zenbakiak kasu honetan. Eta bestea da, bakoitza dakan bere buruakin arrakasta edo pixkat nahi du nahi hori, ez? Eta pieza bat arrakastatxoa izango da nire ustez eta objektiboki baldin eta gure sisteman eta gizartean funtzionatzen badu. Hau da, hartzailean gana iristen bada, eta hartzailei gozamena ematen baio eta toki bat ematen baio pieza horrei, ez? Mino, gero maila pertsonala eraman eta arrakasta izaten alda beste zerbait. Norbeak, seguraski bestien espektatibak bere buruan espektatibak betetzea. Orduan nik kokatuko nukela dualitate horren barruan. Bai, ni bai ados, no? Eta gero nik uste bai pixkat aldatzen dela bai, seguntaze igual sektoretaz hitz egiten ari garen, hoi musika, pinturan desberdina da, ze pintura bai gehiago da netzako. Osa, ni guztua banoz netzako arrakasta dakan zozera. Arrakasta hitza, ez? Iruditzen hau hitz potoloa dela azkenean, esan dugun bezala, jendeak igual ikusten duelako arrakasta askotan, ez? Ez dakilako zer dagoen atzian, eta zer dakan sortzaile batek bere buruan ikusten du zenbakitan normalean, ez? Labur bilduz edo, alko zuen izan arrakasta kasu honetan, pertsona horrek zure mezua ulertzia, eta igual mezu hori bere ganatzea eta historio moduko bat sortzea, ez? Adibidez, kanta batean, zuk altzu kontatu histori bat, altzu kontatu metafora gutxikin bino pixkat zuzenago izaten, eta iristen balin badio jende askori iruditzen hau, arrakasta hor dagoela, ez? Azkenean zuk emantzun mezua iritsi dela, eta zuk nahi zenuna kontatu, jendeak ulertu dula. Egia da, ninaz pertsona bat, pinturan behintzat, saiatu, eta ez da zaitateatzen, frustratu ditenaz, nire espektatiba dakatelako, eta ni horrea iritsi arte ez dut konsideratzen kuadro edo pintura arrakastatxua denik. Egia da batzutan, bukatzen dut, nien oso guztua, baina jendeari gustatzen zaio. Baita arrakastatxoa iruditzen hau. Nire intentzioa da nire pinturak jendeari gustatzea eta ze sentiaraztea. Orduan nik hor, segun zera aspektutatik behitzitzun, bi gauzak iruditzen arrakastatxoak. Zer da artia? Claro, zer da artia, eskor sartuko gineak ez zer den artia. Nire ustez, gauza bada arrakasta, beste bada gauza bat kontsideratzea artetzat. Osa, esan nahi dut, gaur egun sortzen den produktu mass media asko arrakastatxoa da. Esan nahi dut, gozamena eragiten du jendeangan. Baina artea da. Nire ustez ez. Ez dakit, magikoa den zerbait, baina bado momentu bat, artean nire ustez, ez dakit, dantzan, musikan edo margolanak daitekoan, badago momentu bat, ez dela razionala, baizik eta itentzula guala konektatu zuk, ez? Artiakin, nire ustez kasu honetan, eta, aldizula atea zerbait, espero zenuna, askotan, eta nire iruditzen hau, normalian, espero juzun gauzak direla gero zuk egin guztoko juzunak. Iruditzen hau direla bai originalenak eta bai naturalenak, nire ustez. Orduan zango nun askotan, burua txurian ustia, hori dela artian ezako. Bai, ni superra noz horrekin zandu Aitorrek,
Ze, igual, ni lehen osan dut, nahi dakat espektatiba bat, eta da horrea iritsi arte, lortu inberdu minio egia da askotan, frustratzen azenean pintura batekin edo, esatut, bueno, bira, atetzen dena, eta aztenaz pixkat improvisatzen, nire zona de konfortetik atetzen, eta batzutan asko harritu naz gero zehatze denakin, oza, guztua. Orduan horrekin ados, nozte igual batzutan utzi bertzula pixkat espektatibak alde batea utzi eta zehatetzen den. Azkenean, zukintako lan bat ikustia jendiari muitzen jola, jendiari gustatzen jola, gustatu iten dizu. Bai, eta nik uste badaula, ez hor, esango nun dopamina antzeko bat, ez jendiak badak azkenin bazuk. Balin bakazu ez, nolabait jendian feedback on bat ez, zure lanan inguruan, askotan nahi iruditzen hau badaula jendia, erortzen dela pixkat hor, esatela, egingo dut, dantza mota hau ingo dut, ze ikusi dut, antzoki batean saldu jutela 400 tiket iten dantza mota hau, zaila dela ere bai, ez? Arrakasta dakazunien jakitia noa nahi zuen jun, eta noa etzu nahi jun. Nik uste, batez ere bigarrena. Bai, nik esan dutenek ados, egia dopamina hori eragingo dula, segurazki, eta gero gaina, askotan iruditzen zait ere bai bizigan sisteman bizita errefortzu positiboi ezinbestekotzat jotzen dugula, ez? Esan nahi dut, bizigalare bai espektatibak bete bertiogun gizarte batean, espektatibak bete bertiogu lanian, espektatibak bete bertiogu lagun artean, espektatibak bete bertiogu ere bai sortze hortan, ez? Espektatibak bete bertiogu, ezinbestekoa delako espektatibak betetzea, pieza arrakastatxoa izan dadin, jendeak kontsumitu dezan, leku bat izan ezagun. Orduan bai, eragiten du noski nire ustez, bai. Publiko jakin batentzat, edo, ez da jakin, zene dut, publiko batentzat. Eta, eske bai, niretzate bai, klaro, minon, eske ez dutelako ulertzen nik arte lan bat edo artia bere hortan ez bada piezan eta hartzaileakiko elkarrera ginean. Esango nun bere antzeko zerbait, egila dela ez, musikan kasuan, igual hasiera batean kanta bat zuria ez, dela igual altu sentitu zuria dela kanta hori, ze bagarrikan zuk entzuntzu zure inguru dago jendiak edo. Bino gero kanta hori ateatzean eta igual jendiak bere ganatzean historioi edo zuk kontatzen zuen mezu hori, kanta horrek hartzen nik uste beste kolore bat eta horregatikan hor gaude beti ez nik uste. Gure buruakin lehenengo eta gero hartzaileekin jolaste. Ez da gindola esan. Ez dutakat norabide bat hartua bestela, orduan beti nago pixkat esperimentatzen da eni jo aurrea. Orduan, sortzen, minio gehien bat netzako. Gero igual beste ambito batzutan, zabaltzenaz igual muralak edo inbertitenean, hor publiko zabala batentzako da, eta hor lehenoko galderekin lotua bai, mural bat pintatzen ari zanean, kalian zaude, orduak, jendia pasten nahi da, eta komentario asko daude. Gustatzen hau, ena gustatzen, hau zer da, hau aldatu, eta nahi adibidez pila bat influenziatzen hau horrek. Pasten da, ez da, gizon bat, ze politia da, bale, ze ondo, pasten da zar bat, hau zer da? Eta gizte, bine, hoi ez da hola, eta aldatu iten dut ez, eta aldatzen, ez da git. Bine, sortu gehien bat netzako. Bine, gustatuko zian, jende gehien zako behizazia. Genetza ez da posible ez dara prozesua oso txarra baldin bada emaitza oro bila izatea. Nik uste, azkenean, naizta prozesua txarra izan, zehozte, ona den zehozterrea iritsi baza, zehozte ongintu. Eta alderantzi ze bai, igual prozesu oso ona, nahi adiez pasan hau, justo egon nintzen pintura mota batzukin esperimentatzen, eta eskuakin pintatzen egon nintzen enula inoizin, prozesuaz pia disfrutatu nuen, pia gustatu zian. Gero emaitza, oain ikusten dut esaten dut, zehozte erakargaria baka, ez da nire gauza gustukoena. Mino goatzen az prozesuataz, eta superpostik dut. Prozesua ezinbestekoa da artista sor dadin, ez bado prozesuik, ez do piezaik eta ez do artistaik. Analogia inez bizitzakin da, galeren metaketa bat, eta zuk galera horietatik ze ikasten zuen eta zera ekitzen zuen, arte lan bat sortzen prozesuari gauza bera da ez, zer ikasten zuen zuk prozesu hortan,
helmuga garrantzitsua da, bueno, eske, sortzen ari zerbait eta sortuko da, ez? Eta garrantzitsua da. Gero horrek ze espazio izango duen beste dimentsio batzutan, ez dakit. Arrakastak bere hortan bai, esan nahi dut, hain oso arrakastatxoa den pertsona bat, eske etortzen dizkit bakarrik regetu egiten duten pertsonak, osea, barkatu. Eta bai, utilizake efimerotasun, bai. Nire ustez bai, gutxinez. Lehenoko pintoriak, Picasso eta denak, bizirik zeudenean, hor ez zekaten ez arrakastaikan, ez behen kuadroak, ez behaiek, minok gero, denbora bat eta gero, da como que ulertu zen behaien artia edo, eta arrakasta eukizuten. Horrek ez dakit, efimeroakin zer ikusia dakan. Nahi dutzen, azkenean, igual oain zehozer arrakasta dakan, miomenikan denboa batea, azkenean pentsamendu bat den aldatu iten da, eta igual horrek arrakasta eukizuna, pues gero ja, igual ez daka. Pentsamendu aldaketa horrengatik edo. Ni izango dut, arrakasta ez dela efimerua kontzeptu bezala, baizik eta arrakastakan jendia da efimerua. Hau da, izango nun, goian beti norbait daula. Azkenean, sistema honetan beti goian norbait egongo da ez arrakastakana. Iruditzen hau beti berdin ez daula. Horregatik merkatua da, eta gaur zaude hemen, bihar hemen, orduan, izango nun, arrakasta beti egongo da. Nire amak beti esaten dit, abian maila pertsonal xamarriak harrita, gertatu izan zaizketien gauza txarrak bizitzan, ez asko, esan edo ez txar-txarrakola, imaz, gauzitak. Esan izan dit, beti asko jartzen dutela nik nire buruan inguruan egiten duten balorazioa bestiek nirekiko pentsatzen dutenan, bueno, nik nire burua baloratzen dutela bestiek esaten dutenan arabera, ez? Eta gustatzen zaiten kontzeptua da nire amak erabiltzen duna, izaro, ikusi zure burua barruko begiekin eta ez kanpokoekin. Niri kanpoko begirada horrek niri antsietatea sortzen dut. Nik uste nahi bai, gehien astutzen bai, nik uste inseguridadea dela. Ebai, leheno komentatutena, lehen ez dela ikusten prest igual nire pinturak aurkezteko bai, nik uste inseguridadea dela, jendiari gustatuko ion, eion gustatuko, ulertuko duten, ez duten ulertuko, nik uste bai pixkat horrek tiratzen duela. Nik uste esan dugu moduan leheno ez, dopamina antzeko bada. Iruditzen hau dena eramatia ez dela erresa. Azkenean ez da hola inor prepatua hori eramateko. Orduan zango nun, arrakastak badakala alderdi oso negatibo bat. Eta gure bai, askotan ez gara konstiente ez, gure mezuekin edo gure gauzekin ze aldugun eragin. Eta iruditzen hau, hor empatia puntu batekin, gauzako beto jungo zela. Leheno esaten genuna, ez? Azkenean dakasunean onarpen kolektibo izuzanana eta etengabe gora aipatzen dutenean ze hona den zukitentzuna, zenbat balio duen, kanpoko begi horiek indar gehiago dutenean barrukoek mino, galtzen dugu azkenean uste dut gu gana. Ez nik uste ere bai, garrantzitsuela ez, nabarmentzia esan duen bezala beak, bi begirada mota hau dela, bino, iruditzen hau, askoz erresago dela kontrolatzea zure barruko begirada hori ez, psikologikoki, bakigu ez dela erresa. Zuk azkenin ezin zu kontrolatu kanpoko begirada hori nola jungo den edo nola jungo den zuregana, ez? Orduan, zuke bai zure, ez dakit, ongizate emozionala edo guztia, ez? Kanpoko begirada hortan portzentai altu batean, arriskutsua eta nik uste zaindu bergela guk, ez? Azkenin gure burua zaindu behar dugu, eta iruditzen hau, esan dugun bezala leheno, ez gaudela igual prepatuak hori aurre eramateko, eta horregatik nik uste dela alderdi zailena, ez? Honen guztia. Nik simpleki ez dut lortzen kanpoko begirada horrei garrantziek ez ematea, Nik uste igual iritsi bertzula punto batea hor bi gauzak parekatu da dena, erresa den... Nik uste, portzentaiak dira azkenean. Bai. Hitza justua da. Ja, eske hor dilema edo, Kapitalismoak, zaten bezala, bai. Gure ustez ez. Justua ez da, Bai, nik ustez. Dirua ez ondo banatua. Nik uste dugula ordu bat egon horrekin, Ez azkenean bai bizitzan nik uste dut espero dugula justizia hoi... bizitza mierda bada. Mierda polit bada. Mierda polit bada, oi da, bai, realmente bai, eta da. Ia da, bai, eta krudela da, askotan, ez? Ordune bai, hitz egiten dugu justiziari buruz izango aliz ezela... Batzutan bai, beste batzutan ez.
Eta nik alderdi sortzaile hortatik definitua dugu arrakasta irrosalia izateakin, noski ez. Gero nire bizitako aspektutan, baitare arrakasta ulertutan modu hortan, uste dut arrakasta izan dutela adibidez ikasketetan, arrakasta izan dutela lagun artean, zakitena da ni arrakasta horrek zenbateaino bete naun, eta gero asko eragiten dit niri, eta noski pertsonala da oso, kanpo begirada horrek, ez? Orduan, bueno, arrakasta igual zentzu batean bai, bino gero egia da arrakasta eta zoriontasuna ez ikusten ez batea, ni behintzat aina zoriontasun horren bila, eta arrakastan eskuti baldin badator ondo. Nik esango nun antzeko zerbait. Kasu honetan, bilatzen baldin badugu arrakasta pertsonala, esango nun normalian, beti nolaz nire buruakin gogo eta moduko bat iten, nahi duten hauin edo ez, orduan, esango nun normalian saiatzen ez dela ez, ariketa hauiten nire buruakin. Orduan esango nun, baietz, pertsonalki, ikusita, alderdi komertzial batean, ez. Ikusita holako artista potoloak eta ez. Nik igual esango nun, bukatzaren edo, igual askotan ez, gudakagula igual pentsamendu individual batez, nahi pasten hau eta beste ez, iruditzen hau, batzen nola ez, artista eta sortzaile ezberdinak normalian pasadugula denak berdinetikan. Horregatik, nik uste onuragarria dela ez, denentzako ikuste ere bai ze ikuspuntu dauden, eta ikustia ez dela erresa ez, sortzia, bino handugun bezala leheno, alderdi onak zula eta alderdi txarrak. Onak gehiago dien ere. Bino, bueno. Así que sortu. Sortu. Onizan. Zuei. Zenbatetan berriz hemen biharamunan preso irekitzen da bilen leio honetan burua atera nahian amaiera hasiera ta